Arratxalde hon eta ongiet bertan berri albiste gira, gaur rotxaiaren zazpia da astelena hauek dira iruñerriak eta Nafarroak utzetako albiste nagusienak. Azken hogeita lau orduotan Nafarroan irureunta berrogeita zortziko COVID kasu berri zen dira. Nafarroak berrogeita maika gorroto gertakari erregistratu zituen pandemiaren lehenbizik urtean. Nafarroak bost milioi zortziren mila euro jaso ditu bizitzeko gutieneko diru sarrera, edota errenta bermatua jasotzen duten personen gizartaratzea eta laneratzea sustatzeko. Zero amar telefonoak milioi euntogeita malau milan laureunta bat hartu eman kudeatu zituen iaz, telefono deien mezu elektronikoen eta SMS bidez 2 mila hogeian baino euneko berrogeita bat kakotx zortzi gehiagoen gaurtik aintzinera salestarrak inguratzen dituzten San Fermin eta Medialuna kalentarteak itxi egingo dira saneamendu sareak berritzeko. Sariek entregatu zaizkien Nafarroko gazteriaren arloan egineko unibertsitateko ikasketen amaierako lan honenei. Euskal Zalen paguneak persona bat kontratatu nahi du 2008-biko Euskaraldiaren dinamizazioan lan egiteko. Aste honetan abiatuko da bersoaroa Iruñeko udalaren bersolaritza zikloa eta saioeko txailaren hogeita laura bitarte iraunen dute. Maite iribarren artistaren lokekeda erakusketa ikusgai izango da ziudadelako labean. Eskultura eta naturan egindako esku hartzen argazkiak osatzen dute bere lana. Azken hogeita lau orduotan, Nafarroan irureunda berrogeita sortzi COVID kasu zen batu dira, eragina azte batez eguneko berrogeita lau geitsi da. Nafarroako txalaren zeian igandean, koronavirusak eragindako irureunda berrogeita sortzi infekzio kasu berri detektatu zituen. Osasun departamentoak emandako bein ko datuen arabera. Atzoko positiboak larun bateko laureun togeita amazazpien azpiti daude eta duela zazpi eguneko bederatzireun taberrogeite meretzien eta duela amalau eguneko mila laureun talarroeite meretzien oso azpitik. Astea aurrekoan baino eguneko berrogeita laukazuk gutxiagokin itxiran. Hospitaletako egoerari dago gaur egun, berreunta bat persona daude hospitaleratuta gaixotasun honen gatik oietatik hogeita zortzi zainketa intensiboko unitatean. Aurreko astean, berreunta hogeita mabi persona hospitaleratu zituzten hogeita bederatzi kritikoetan. Eriotzei dagokionez kionez, hogeita bos aurreko astean eta mairu aste honetan gaurko datuen zain, adieraz leguztieka aurrera egin dute foru erkidegoko norabide honean, baina agintariek zurtzia azpimarratu dute, virusak zirkulatzen jarraitzen duelako. Joera positibo hori garrantzitsua izango da, otxalaren amalautika intzinera zer gertatuko den erabakitzeko orduan, egun horretan amaitzen baitira egungo murrizketak foru gobernuako hartarazizuen zizuen kutsatzetan zein ospitaletan bilakaera una izatea kontuan hartuko dela neurriak lasaitzeko. Bestetik, osasun ministerioak eta erkidegoek maiskara kanpoan kentzeko baldintzak aztertuko dituzte gaur. Gobernuak bihar onartuko du neurri hori ministroen konseiluaren bileran, arau berria ostegunean indarrean egondadin. Nafarroak berrogeita maika gorrotok ertakari erregistratu zituen pandemiaren lehen urtean. Euskal Herriko Unibertsitateak egindako txostematen arabera, foru komunitatean erregistratutako mota horretako delitu guztien euneko irurogeita mesortziko maseik, arrazakeria xenofobia ideologia edo sinezmen erligiosoa bezalako motivazio etnikoa edo identitarioa izan zuen. Nafarroan egoten den mapari begira eta talde Nafarroko Foru Komunitateak 137 gorroto gertakari erregistratu zituen 2016-2020 aldian eta hoietatik 51 pandemieren lehen urteari dagozki osoilik 2020ari zeinan gorakada txiki bat atzeman baita Euskal Herriko Unibertsitateko Giza Eskubideen eta Bodere Publikoen UNESCO katedrak eta Nafarroko migrazio politiken eta justiziaren departamentok elkarrekin egindako eremu horretako lehen txostenean bildutako datuen arabera. Ikerketa honek agerian uzten duen ondorio nabarmenetako bat da Nafarroan ezagutzen diren gorroto delituak batez ere kolektibo etnikoen aurka egiten direla zentsu zabalean arraza, etnia jatorri nazionala eta are gehiago sinesmen erlijiosoak eta ideologikoak eta sexu kolektiboen aurkako gertakariak berriz erasotako talde kalteberen bigarren maila gisa sendotzen direla eta azkenik asko zere eremu diskretoagoan daude desgaitasunen baduten personen kolektiboen aurkako erasoak. E, mapa antzekoa badaukagu, eh? gehienak, erasotuak diren, gehienak badira arrasakeria, xenofobia, etniaren inguruko talde zaurgarriak. Eh? Oiek dira nolabait, ba, gehien jota izaten direnak, eta baita ere gehien kezkatu beharko gintuzkeenak, eh? nolabait gure esparru kulturalean ere hala izan dalako. Ez? Ehm, oieke gutxi gora bera iru ordenetan edo gehiago, eh? ba, eraso guztietatik eta iru laur kubrituko luke. Gero badago bigarren talde bat baita ere erasotua izaten dana, eta da eh, orientazio seksualaren araberakoa, LGTBI, plus. Eh? Beti izaten duna euneko amabosta, euneko geia. Nafarroak bos koma milioi jaso ditu bizitzeko gutxieneko diru sarrera edo errenta bermatua jasotzen duten pertsonen gizarteratzea eta laneratzea sustatzeko. Txibite lehen dakariak eta eskriba ministroak foru komunitatearen eta estatuaren arteko lankidetza itzarmena orkestu dute Next Generation EU funtsek finantzatuta. El día 1 de febrero se publicaba en el Boletín Oficial del Estado. María Chivite Nafarroko lendakariak, Jose Luis Escriba, Gizartaratze, Gizarte Segurantza eta Migrazio Ministro hartu du Nafarroko jauregian. Bertan, bertzea bertze, hauna proiektua landu dute. Gizarteratzeko ibilbide integratuei buruzkoa. Bos milioi zortzireun mila euro bideratu dira proiektu horretara eta helburua bizitzeko gutxieneko diru sarrera eta edo errenta bermatua jasotzen duten personen gizartaratzea eta laneratzea sustatzea da. Baita bizitzeko gutieneko diru sarrera transferitzea ere. Ministroen hitzetan gertaera hori bere alakoa da. Zeno telefonoak milioi bat egun da malau mila laure egun bat hartu eman kudeatu zituen iaz, telefono deien meztu elektronikoen eta SMS-en bidez, bin mila baino eguneko berrogeita bat zortzik egiago. Jasotako deiek eguneko zazpiko malau egin zuten gora, hartatutako deiek eguneko amabia, eta SMS eta posta elektroniko masiboen bidalketak eguneko berrogeita malau ziren. Zero amar udal zerbitzua 2 mila hogeita batean zehar milioi eunto geita malau mila laureunta bat hartu eman egin zituen guztira. Eta horrek esan nahi du 2 mila hogei egin ziren zazpireunta laro geite meretzi mila bederatzireunta berrogeita mazezpiko euneko berrogeita bat kakotx zortziko gora kada izan zela. Eta 2 mila emeretziko zazpireunta bos mila zazpireunta laro geita amabiekiko euneko irurogeikoa. Lanegunetan astelenetik ostiralera jasotako deia batez beste mila berreunto geita mabi izan zen, larun batean berriz laro gehi. Kopuru hoiek haintzat hartuta bi mila hogeiarekin alderatuz, eun deie gehiago egin ziren lanegunetan eta hogei gehiago larun batetan. Deiek batez beste eunta mabos segunduko iraupena izan zuten, naiz eta datori usteko urteko azken bi hilabetei besterik ez dagozkien, izan ere, Tele lanean ezarritako sistemaren ondorioz ezin ziren estadistika mota hoiek lortu. Zero amar telefonoa bidezko arreta zerbitzua martxan dago astenenetik ostiralera goizeko zortzitik arratsaldeko zazpia bitarte eta larun batetan bedezi territik ordu bat aterditaran bietan jaiegunak kanpo. Gaurtik aurrera, sale estarraki inguratzen dituzten San Fermin eta Medialuna kalen tarteak itxe ingo dira, sanea mendu berritzeko obrak bi hilabetez luztatuko dira. Salestarren saneamendu sarea berritzeko lanen ondorioz gaurtik aintzinera San Fermin kaleko aralar eta medialuna kalen arteko zatia eta parzela hori inguratzen duen medialuna tartea itxita egonen da hau beharrezkoa da zangak irekitzeko, salestarren luzati horren irigintza garabenari lotutako zerbitzuen instalazio eta sare berrietarako, lan hauek bi hilabetez luzatuko dira. Sariak entregatu zaizkien afarrako gazteriaren arloan eginiko unibertsitateko ikasketen amaierako lan honenei. Deialdiak lau mila eurorekin ornituta, gazteria eta eragiten duten errealitateak eta NBSP arakatzeko ikerketak sustatza du helburu. Nafarroko Gazteriaren Institutoak saritu egin ditu Nafarroko Gazteriaren Arloko Unibertsitateko ikasketen amaierako lan honenak. Deialdiak kontuan hartuta lan kategoria bakoitza, gradu amaierako lana eta master amaierako lana saritzen du garatutako proiektu honenak mila bortzeun euroko zenbatekoarekin eta akzesita berriz bortzeun eurorekin. Grado a Mayer a Colanar en categoría, tan el embícico Saria Hasodú y Chasón lópez OnlyFans, nuevas formas de negocio pornográfico entre la juventud, Verela Narequina, Eta Accesitar en Saria Hasodú, Paula Ruizek la hipersexualización de las mujeres jóvenes en las redes sociales, Proyecto arequín Vía Querenna, Universidad Universitate Público, Cogizarte, Languinza, graduán y Caslea Quizandirán. Veré atletic, Máster Master Ramayer, Colana, Categorietan, Lembícicos Arias, Yuzayo Javier, Morachori, Primeros Pasos de Participación en Centros de Educación Secundaria, Veré la Alexandra, Duraniz, Ceñec, Acces y Tajasoduen, Análisis de Narrativas sobre el papel de la juventud en el ámbito de los cuidados, la Nagatik. he realizado amaierako lana lehen saria jaso duen lan garailari dagokionez Itxaso Lopezek elaboratutako azterketak ondorio du OnlyFans fenomenoren nobedadeak lotura duela biztanleria gaztearengan mundu digitalak duen garrantziarekin. Kolektibo honek sare sozialekin eginiko ohiko erabilera emakumeren gorputzaren gehiegizko erakusketagatik bereisten da. Azterketak agerian jartzen du plataforma osatzen duten konsumitzaileen profila zeinen beresgarria den, ordaindutako eta zentsurari gabeko arpitetzak direla medio funtzionatzea. Nagusiki gizonezkoek bistaratzen dute eta plataforma honetan eduki erotikoa saltzen duten personak emakumeak dira. Kategoria berdinean, emakume gazten hipersexualizazioa sare sozialetan akzesitarekin saritutako lanarekin Paula Ruizen, saiakera feminismo osteko ezaguarriek egungo gizartean duten eragina aragatzen datza zehazki abia puntutza hartzen du sare sozialetan eta nagusiki Instagramen emezortzieta goita bosurte arteko emakume anonimoek erakusten duten gehiagizko seksualitatearen azterketa. Master, rakabe, master akabelako lehen sariak, bigarren eziketako zentroetako partaidetzerako lehen urratsa ondorio gisa ipatzen du gazteria partaidetza foroetan eta ikastetxetako erabaketan barne hartzeko beharra. Bere xiki bere egunerokotasunean erakinatuten esparroetan esaterako institutuetan. Es Azterketa gazpin baratzen du ikastetxearen kudeaketan gazteriaren partai ez lehenbiziko urbilketa bat nekagarria gerta daiteken arren, horrek hobekuntza bat suposatuko lukela komunitateren elkar bizitzan. Me llamo Javier Moracho, soy estudio de arquitectura, eh, acabo de finalizar el máster de educación secundaria. Euskal Zalen topaguneak pertsona bat kontratatu nahi du 2008-biko Euskaraldiaren dinamizazioan lan egiteko. Euskal Zalen topaguneak persona bat kontratatu nahi du 2008 ko euskaraldiaren dinamizazioan lan egiteko. Martxoren batetik aintzinera eta urte amaiera arte zei urduko lan Lanposturako posturako oinarrizko eskakizunak onako abek dira. Euskara ongi menderatzea, harreman personaletarako gaitasuna izatea, gidabaimena eta autoedukitzea, ofimatika programak erabiltzeko trebetasuna izatea kudeaketan eta planifikazioan eskarmentua izatea. Alaber hautaketan baloratuko dute Euskara elkarten mugimendu ezagutzea, soziolinguistikari buruzko ezagutzak izatea, teknologia berriak erabiltzeko trebetasuna izatea eta Euskaraldia ezagutzea. Erastea, lan baldintzei eta gokionez asmoa da martxoren batean astealanean sei lanaldiarekin eta urte bukaera arte jardutea. Oiko lan lekoa burlatako bulegoa izango da kurrikulunak bidaltzeko epea gotxalaren hogeian <referen> eguerdiko ordubitan bukatuko da. Posta elektroniko bidali behar dira oskar abildua topagunea.eus elbidean. Aizu, Maria, nik euskeraz zitxein godut, ez da gora sorik, ez da? Ez ez, nire batean primeran, Sinikul hartzen dut, primeran. Aste honetan abiatuko da bertso aroa iruñeko udalaren bertso laritza zikloa eta saioeko txaiaren hogeita laura bitarte irango dute. Saioak onde estable zibiboksean Nafarroko antzerki eskolan, katakraken eta txantrako gizarte ekimenetarako zentroan salestarrak egingo dira. Otsalaren amarian hasiko da berso aroa zikloa. Nafarroko bersozale elkarterekin lankidetzan duela, hogeita tamar urte baino gehiago berso laritza eman aldiak eskintzen dara mazan udalaren programazia eta erreferente bihurtu dena Iruñako udalaren euskarazko programazioan bai eta berso laritzaren esparruan ere aurten ziklo hau udazkenetik otsailera aldatu da, Nafarroko bersolari belketarekin bat ez etortzeko. Sei saio proposatu dira, hiru astetan zehar eginen direnak eta esparru hori ardatz izanen dutenak. Zikloa ikusentzule talde ezberdin duei zuzenduta dago, ala helduei nola gazte eta aurrei eta laugune izanen ditu. Nafarroko antzerki eskola, katakrak, salestarren gizarte kimenetarako zentroa eta kondestable zibiboksa gaiaren ikuspuntutik puntako bersolarien eta bersolari gazteek errezitaldiez eta amaierako berso jaialdi tradizionalaz gain zikloa honako hauek osatuko dute. Dramatizaziozko ikuskizun hibrido bat, jolasekin osatutako saio bat eta piano arte modalitate honen egitura ardaz dituen berso konzertu bat. Ostegunean otsailak kamarra arratsaldeko zazpitan an Nafarroko Antzerki Eskolako agertokian Alazne Untxaloa Ametsa Artzaiu, Seneko Fernandez, Julio Soto, Maialen Lujamiotan erea i Artzabal lehen mailako bersolariak arituko dira. Haien artean Ibilbidez ezberdinetako lau txapeldun daude Nafarrak zein beste eskualde batzuetakoak. Alaiz Rekondo izanen da gaia jartzea sarduratuko dena. Otsailak den amabosta artean proposamena ikuskizun hibrido bat da, bersonaritza antzerkia musika eta poesia uztartzen dituena. Idatizko eta dramatizatutako kompozizioen oinarri baten inguruan. Erre izen burupean. Dramatizatutako bersoak aner euskitze, aizia aranak, leire, bargasek eta oian aranak, mundu eta personak banatu eta sailkatzen dituzten etiketak eta dikotomiak aztertuko dituzten. Bi aldiak Nafarroko antzerki eskolan egine dira bortze euroan eserleku bakoitzeko, ala ere txarteldegietan ama bi euroko bonua eskuragarri dago. Bi ikuskizun hoiek eta ziklo hori itxiere mateko txailaren hogeita laurako aurreko zita dagoen jaialdi barne hartzen dituena. Maite Iribarren artistaren lokekeda erakusketa ikusgai izango da ziudadelako labean. Eskultura eta naturan egindako eskuartzen argazkiak osatzen dute perelana. Erakusketa martxoaren hogeita zazpira arte dago ikusgai. Maite Iribarren artista ziudadelako labean estrenatu da bere lehenbiziko bakarkako erakusketarekin, lokekeda izenekoan. izenekoa. Erakusketa horrek naturan egindako hainbat eskultura eta argazki erakusten ditu, iruñan eta abaurrea bean eginak. Artistak sustrain nafarrak eta kubatara ditu, baina estatu batuetan bizita gaur egun, eta bere historia familiarrean eta eguneroko objetuetan oinarritzen du erakusketa. Erakusketa martxoren hogeita zazpir arte gonen da ikusgai maite iribareneko konbenzionalaren hiperbolak bezala sentitzen diren objektuak sortzen ditu, bere aurrekari teknikoek zehazmiaz landutako eta satirikoki ingeniatutako eskulturen bidez betetzen dute bere lana, batez ere eskultura sortuz objektu fisiko eta kulturalak identifikatzen ditu, itzulpen mugatuko prozesu satiriko baten pean jartzeko. Jorge Urdanoz kultura eta berdintasun zuzendaria eta maite iribarren artistak bere eskultura eta argazkigintzako gintzako disiplina anitzeko erakusketa aurkeztu dute, labearen espazio zirkularera egokitzen dena. Jatorrizko testu ingurua aregeiago desitxuratuz. Objetuak bihurtzen dituen satira horrek berriro testu inguruan kokatzen ditu, bertze erabilera batzuekin, beste aplikazio batzuekin eta jasan dituzten aldaketa hoien beste azalpen batzuekin. Ikus gai dauden elementuen artean tokiko fauna eta landareak nekazaritza tresnak eta erlijio kultuko objetua daude erabili dituen materialak bere aitaren aldeko amonaren abaurriabeko familietxean eta milagrosa uzoko bazar batean aurkitu ditu. Maite Iribarren artista espainar kubatar estatu batuarra da Nueva Yorken bizi eta lan egiten duena. Ingeneritza zibilan eta arte ederretan lizentzia duna Michigango Unibertsitatean. Urregintzan eta eskulturan espezializatua dago batez ere eraikuntzako materialekin lan egiten du altzairuarekin adibidez eta masaneko hitzitako konsumo ondasunetan erabiltzen diren polimeroekin plastikoarekin adibidez viendo lo que queda de la cultura. Hau cuando... egizan dira gaurko albizte nagusienak eskerrik asko regotagatik eta biararte. <totipos>